Geohistoria Mintegiaren, ongi etorri Geohistoria Mintegiaren aurkezpenera. Hemen ikusiko duzue nolakoa den gure ikasgaia, eta gure helburua ikuste duzuen bezala da mundua ulertzen eta ezagutzen laguntzea zuei. DBH batekin hasiz, landuko duguna DBH baten da, gutxi gora bera kursoaren erdian, nolakoa den gure planeta, geografia. Bai barrutik, bai atmosferan, bai lurrazalean, eta talako hasiko gera lehenengo unibertsoarekin. Ikusiko dugu eguzki sistema, eta gero hortik pasako gera ikustera lehenengo gizakiak eta lehenengo zibilizazioak. Hemen ikusten dugun bezala, Babilonia beraien artean, edo Egipto. Horrekin batera landuko ditugu, bai sumendiak, bai mapak, lehenengo gizakiak, eta guzti hau landuko dugu batez ere Chromebooka erabiliz. Banatuko zaizuena klaseko lehenengo gunetan. Bertan aurkiko duzue Classroom bat, eta bertan bilatuko duzue behar duzuen informazio guztia ikasgaiarako. Banatuta dago gaika, eta bertan daude bai apunteak, bai ariketak, eta etxean egon behar baldin baduzue ere, egin beharko duzuena, konfinatuta baldin bazaudete. Horrez gain, gogoratu kuadernoa ere beharko dugula, ariketak egiteko, eta plastikozko forroak guk ematen dizueguna gordetzeko. Zer egingo dugu edukiez aparte? Irakurgaiak eta arazo egoerak. Irakurgaietan ikasiko dugu irakurtzen duguna ulertzen eta horrekin eskemak egiten eta laburtzen. Oso garrantzitsua delako DBH baten ikasten ikastea. Eta horrez gain eramango dugu praktikara ikasten duguna. Proiektu txikien bidez, bai? Adibidez, proiektu bat da Maps aplikazioa erabiliz egin duguna kontinenteka erliebeko forma desberdinak bilatuz. Horrela, adibide bat da itsaslabarraren argazki bat eta bere definizioa. Kokatuta, talde hori tokatu zitzaion Ozeania eta bertan. Beste bat zein da, egingo dituzuen esperimentu txikiak, adibidez, bilatuz hodeiak nola sortu, ikusten den bezala bideo hontan ikasi lanena. Bai? Grabatuko du, nola egiten den hodei bat. Horrela, klima eta eguraldiaren funtzionamendua hobeto ulertzeko. Horrez gain, egingo dituzue baita ere, eskursioak albaldin bada. Adibidez, ekain berrira ikustera lehenengo gizakik egindako pinturak. DBH-bin, pasako gera ikustera gehiago historia. Bai, gure kulturaren oinarriak, zerratik esaten dugun oinarria Erroma dela, eta hor ikusiko ditugu adibidez, gerra punikoak. Bai? Kartago eta Erromaren arteko gerrak. Horren ondoren aztertuko ditugu baita ere lehenengo estatuak. Adibidez, Frantzia eta bere hiriburua zen Paris nolakoak ziren Erdiaroan, eta Erdiaroko gizartea nolakoa zen. Eta bukatzeko, landuko ditugu horrelako grafikoen bidez, demografia eta geografiako beste arlo batzuk. Nola landuko dugu guzti hau? Materiala DBH bateko berdina da, bai? Chromebookean aurkiko duzue, Classroom bat, eta bertan behar duzuen informazio guztia. Eta, oraingoan ere, erabiliko ditugu kuadernoa eta plastikozko forroak. Baina baita ere, erabiliko ditugu horrelako aplikazioak aztertzeko nolakoak ziren garaibateko estatuak. Horrela, 900. urtean, Europa ze estatu zauden ikusi ere izan dugu. Bukatzeko, hemen ere, ebaluaketa bakoitzean egin beharko dugu proiektu bat eta irakurgai bat, eta hemen jarri dizuet DBH-biko proiektu baten adibidea, ikusiz nekazariek nola banatzen zituzten zergak Erdiaroan. Eta nola banatzen zizkieten nobleei, erregeari eta elizari. Ikasle bakoitzak bidetxoa grabatu beharko du zergen banaketa erakutsiz. Eta albaldin badugu, oraingoan ere eskursio txiki bat egingo dugu, Igartza izeneko monumentu multzo batera, hemen ondoan dagona. Horrela Erdiaroko nobleen bizimodua hobeto ulertzeko. Eta hori da dena, ongi etorri.